Bermeoko herriaren gainean itsaso eta mendi artean, gizakiak eta naturak bat egiten dute Lurdeia landetxe ekologikoan. Gu ez gara hotela handia bezala, orduan harremana izaten da gertuagokoa, gure eskaintza da pakea eta lasaitasune, kale eta herri handiti datortzen jende, hori nahi du ez, lasaion eta berezitasun hori daukagu. Ezerezetik eraikia harriz harri bizi osoko lana, orain bizi proiektu bilakatu da Lurdeia boskide hauentzat. Bai, hau filosofioa da, noski. Harremana dauku lurrakin, baratzakin, da hori jendeie guztu egiten zaio, jendea dau beste txipe aldatzen gauza askotan. Sí, un cor i per somiar. Sí, és un lloc idíl·lic. Tot l'encant que té dintre que no es veu. Etxeak bihotza duela diote turista hauek ikusten ez den xarma, eta behar bada xarma horrek ekarri dizkie hainbeste sari etxera. Estatuko onena da kalitate prezioa erlazioari dagokionez, Europako 8. eta munduko 9. Mundun da Europan dola jarri ezkio, urduri jartzen zaitu ez, egindako lanan sarie, baina jarrai beharra daula egiten orduan. Eta jarraituko dute lanean noski turismo jasangarriaren alde.